irakaskuntza arloan hobekuntzan, berrikuntzan edo lidergoan aritu nahi duzula, Mondragon Unibertsitateak horretarako master ofiziala eskaintzen dizu. Ezagutzaren gizarteak hainbat aldaketa ekarri ditu hezkuntza eremura. Eta aldaketa hauek berrikuntza eskatzen dute. Berrikuntza irakaste ikaste prozesuetan. Eta horretarako beharrezkoa dira liderrak, lidergoa eramango duten personak. Irakaste ikaste prozesuak behatzen, hobetzen eta ebaluatuko duten personak. Ikastetzen antolakuntzaz arduratuko diren personak. Masterra 100% online eskaintzen da. 21. mendeko irakaskuntzaz hitz egiten dugu, hodeian lan egitea zer dan, eta batez ere informazio eta komunikazio teknologiaz. Oso importantea da irakasleek gaur egun jabetzea zer daukagun eskuartean, informazioa nola jaso, nola landu, ikaslekin nola lan egin, nola partekatu, eta horretaz guztiaz aritzen gara modu oso praktiko batean, ez? Ikasten dugu eginez. Masterrak bi ibilbide ditu. Lehenengoa, ikerketa ibilbidea. Bigarrena, ibilbide profesionala. Ikerketa ibilbideari dagokionez, aukera ematen duela doktorego programan sartzeko. Eta baita ere, ikerketa proiektuetan trebatzeko. Diseinatu aldute, ikerketa proiektuak martxan jarri eta gestionatu. Ibilbide profesionala egiten dutenak gai izango dira hezkuntza erakundeetan berrikuntzak ezartzeko. Profesional hauek zeregin desberdinak egiteko gai izango dira. Kompetentzietan oinarritutako kurrikulumaren diseinua, baliabide didaktikoen sorkuntza, hezkuntzako eremu berriak identifikatzeko eta diseinatzeko gai izango direnak eta horiek aurrera eramateko. Praktikak eta proiektua elkar lotuta daude eta prozesu bakar batean kokatzen ditugu. Berez, praktikak master amaierako proiektuaren abia puntutzat hartzen dugu. Ikasleak egiten duena batez ere da diagnosi lan bat. Aztertu behar dute egoera bat hezkuntzarekin lotutakoa eta berrikuntzarako diagnostiko batzuk egingo dira. Hori izango da proiektuaren abia puntu. Master amaierako proiektuak egiten dira bai ikerketa ibilbidean eta bai ibilbide profesionalean. Beti ere berrikuntzarekin hezkuntza testuinguruetan lotuta. Helburu izango litzateke ez bakarrik lantzea gaia gaur ondoan gauden bitartean, baizik eta begiak zabaltzea, ikasitakoaren aritik tira eginez, etengabeko irakaskuntzaren bultzatzaile izatea. Zeuk aukera dezakezu hizkuntza zein erritmoa. Aukeratu Mondragon Unibertsitatea online ikasketak eta metodologia berriek eskaintzen dituen abantaila guztiez goza dezazun.